kuaderno gorri bat, eta kuaderno urdin bat. Kuaderno gorrian idazten den, egunezko bizitza zen ezagun, eta kuaderno urdinean ametsa. Gaur, besterik, niretzat. Horro pixkena rodajen modu bat egiten da. Eskuntrebea da. Egiten da rodajen pixka bat. Baina ipuinak idazten, ipuin estandakoak esan ezagun. Horretakoak, 2005, 6, edo. Eta gero, dira pilatzen, eta gero suerte izan nuen, sari bat emantziaten, eta gero garriz emantziaten ipi urtera, eta igual ez dira, etxar. Zebaz egin zagen. Beraz, idatzi bakarrik, jarraitu, esan nahi nuen, idatzi bakarrik ez, sariketetara aurkeztu ere egiten zina, eta ez zen zuretzako gordetzen. Ez, hori baina hori bakarrik, ez ginoli hori ez da. Sariketa idatzen dute. Eta, bizari jasen dituen, horren betxatu nuen, igual argitaratzen duen izan dira. Kasioen izan ditzatzen momentik hasiko, ne? Eta arrokeria pixkat egin, gertu nuen, barretxega ondin, na? Betxatu nuen, gero eskala moduko bat irudikatzen nuen, eta, bilenan batik, igarren gara, mundu batuko, eskala horretan goitik bera, igual autoedizioan, baina ikarragazko suerte, ¿sabes? Ikarragazko suerte, arreneko batea jo, eta oso harrera hona indikate. Arrantzako fradietako enkantean ere prezio behitik gora, ez goitik. Goitik bera,